Pues lehenengo ni uste ez dala legala hor hartutako erabakia, baina gero ere hor ikusten dana da atze prozesu hortan, ba, Kutxabanken sorrera ez dela dudari gabe onena izan. Azkenean Bilduk apostu garbila egin zuen Kutxabanken alde, eta gero ba, abenduan kontsejuak onartu behar zutenean, bai Vitalen, bai BBK-an eta bai Kutxan, ba, behaien kontsejeruak Kutxabanken, eta baita ere Kutxabanken ze proiektua landuko zuen, ba, hor desadostasunak ontzian, eta hortik aurrera ba, prozesu guztia ikusi degun bezala, ba, elda zuzena izan. Bai, kontseilariak nola izendatu dian, gero Kutxak, Gipuzkoako Kutxak nola pisu bat galdu duen, gero eta hori prozesu guzti hori adostasun batean eman da, ba, ikusiko genuke ere aurten, 2012an, nola ze pauso eman azkenean akordio bat eukita, ba, nola jarraituko zuen Kutxabanken lana, ez? Baina, bueno, nola abendutik aurrea gure ustetan dena gaizki egin den, ba, azkenean aurre da horren ondorio bat. Zergatik, ba, hor ere Kutxen legea onartu bartzan 2010an, 2011an ere oraindik etzan onartu, eta 2012an oraindik helda onartu. Eta hor, ardura guztia Jaurlaritzak du, Partido Sozialistak. Eta horregatik orain Partido Sozialistak ba, estaltzeko ere nolabait gaurko egoera ba, honen alde egin du. Baina hor, esatizut, adostasun bat eukita Kutxabanken gauza batzuk ikusiko genituzke nola aurrera eraman, baina orain honekin ikusten deguna da geho eta zailo jartzen zaiola Bilduri bai Kutxa, BBK eta Vitaleko asamblean benetan daukan indarra agertzea eta bere kontsejuetan ere bai, ez? Eta hortan ba, beste partiduak ados jartzea, azkenean Bilduk hartzen duen indarra azkeneko hauteskundeak emandakoa dira, eta bueno, ba, hartzen duena ba, beste batzuk galtzen dute, eta orduan ba, bueno, aidia erabiltzen horrelako teknikako nola deitu azkenean Bilduk eukik behar zuen indarra ez eukitzeko. Bueno, ba, lehenengo galdenan pixat hortik ere jodetan, zergatik, azkenean zoek ez du lako Euskal Erkidegoaren parlamentuan lege hau atea 2010an atea behartzun lege bat zanean. Eta orduan, ba, bueno, ba, eginduna da nola horrek eramatezun martxoan BBK eta Vitalen aldaketa, asamblea aldaketa 150, Kutxa apirilean 150, eta legea onartuta geho berriz aldaketa 101, orduan PSEk esaten du, bueno, ba, goazen hau luzatzea legea onartzen denean 101 egiteko, eta ez orain parte bat eta gero bestia. Baina azkenean hori da, ba, behaiek eldiralako kapaz izan bere lana aurrera ateratzen. Eta orain ere duda daukaguna da ea ekaina baino leno lege hori onartuko den ala ez, baina argi dagoena da lehengo asamblean dagoen partaidetza ez daukala zer ikusirik gaur egun beharko lukeenarekin, eta hor, ba, bueno, alderdi horiek nahiko gustoa daude, ba, azkenean Bilduren indarra ez talako ikusten, ez? Edo gauzatzen.
Bueno, ba, ikusteke dago, neurri horiek nola gizarte ekintzan nolako kalte izan dezaketen, ez? Baino egia dana, behaiek, bueno, Espainiako gobernuak eta gehien bat Banco de España delakoa nahi duna azkenean da oso banketxe okutxak gutxi geratzea. Eta agian hori dela eta, ba, bueno, behaiek ere eukidezakete, oin dezaketena da, ba, Kutxabanki esan, ba, banku hau, ez dakit zein, hau erosi behar dezu, bestia, ez dakit zein, ez. Eta hori, bueno, erosketa horiek oso ondo ikusi behar dira, baina nik uste gaur egun Kutxabankek nahiko lan badaukala hiru kutxen arteko fusioa aurrera ateratzen, eta gainea gaur egun dagoen egoera finantzieroa hain zaila ikusita, ba, nik uste dut garai ona dela lasaitasun handiz jokatzeko eta atentu handiz, zen hor salmentan dauden beste banketxe eta ba, beti ikusten egia nola emaitza batzuk ematen zituzten eta zei abete asko ze txarragoak eta... Bueno, Bilduk Kutxabanken alde egin zuenean, azkenean gure jarrera izan zen integrazio kontratua hobetu, eta hor gure, bueno, gu proposatu genituen aldaketak hiru zian, bai gizarte ekintzari buruz, bai privatizazioaren aurka, bueno, gizarte ekintzaren buruz, ba, hor hasiera batean hiru urte jartzen zalako bere, bueno, integrazio kontratu hortan, eta gu ja epe hori kendu engenun. Eta hirugarren azan, ba, langileen eskubideak, ba, bueno, euskal eremuan suertatzea, ez. Eta hori onartu gintzen, hiru asambleek horrela onartu zuten. Eta, bueno, gu pentsatzen genuen, egia esan da, gustokoa etzan banko bat sortzea, baino argi geneukan ebai, gaur egunean nun eginean moitzen eta nola azkenean reguladoria dela Banko Espainiak nola markatzen nahi zan kutxen desagerpena, ba, bankoak egiteko, ez. Eta gu hor, ba, uste eta bai, gizarteak ondo ulertu zula Bilduk entzun hausnarketa, baina gero handik hortik aurrera, ba, bueno, ni uste egin dian pauso guztiak, gu gainean lortu nahi genuna zan, ba, Kutxabank pixkat politikatik, politikako eztabaidatik kanpoan utzi, argi okita bere lana zintzen, baina eta orain ba, ikusten dugu nola egunero, ba, agian ikusten arazoa daudela, ba, azkenean, ba, PNV-PP-ekin bat egintzun, gero orain ikusten dugu nola asambleak, kutxeko asambleak atzatzen dian, nola legea ere, azkenean zo ere ez da kapaz aurrera ateratzeko, eta bueno, hor ere, bueno, kritikak baditugu argi eta garbiak, baina bidea, ni uste eta hasierako bidea ona eta zentzuzkoa izan zen, arazoa kontutan neukita, baina gero, bueno, ja, PNV-ek PP-ekin bat intzunean, ba, ikusten ari geha, ba, ba, eldala gure usteetan behintzat behartzen bidea hartu, eta azkenean Kutxabank ia egunero bai periodikotan edo egunkaritan ateratzen da, ba, bueno, ba, horrelako arazoekin, eta hori etzan gure nahia. Bueno, lehenu esan dizudan bezala, azkenean Kutxabank banku bada, baina gu nahi genuna da hori banko izatea, tresna bat besterik ez izatea. Gu nahi deguna da Kutxabank azkenean izatea, bak, beti Euskal Herrian kutxak izan dian bezalakoa izatea, da, banku bat izatea, baina bere arima eta bere bihotza, ba, kutxakoa izatea, eta hor Kutxabankek egin behar duna da, ba, euskal gizartearekin bat eta bere proiektuak eta bere enpresak eta bere gizarteari lagundu
guztion artean, ba, bueno, ba, Euskal Herri bat, bueno, hobeagoa edo behintzat nahi hortan, ez? Eta ni uste gaur egun proiektu asko daudela mai gainean, nun Kutxabankek ere zeo zer esan behar du, eta hor ikusten dugu adibidez, babes ofizialeko eta alokairuko etxe bizitzetan, eta horrelako hainbat proiektu sozialak, eta hor, ni ustez, Kutxabankek ere, ba, pauso paper garrantzitsua jokatu behar dula.